Kaixo, egunon, saiatuko gea azaltzen nola egin daitezken bideotutorialak Flipped Classroom matematikan ikastaroan norberak bere bideotutorialak grabatu ahal izateko. Ordu hortarako, ari naiz hitz egiten oraingoz kamera bat deituko deunatik, eta kamera bat hau da iPod txiki bat. Honek eakutziko digu zer egin behar dan grabazioak egiteko pantailan. Ze beste modoik ez eta asmatzen hori egin ahal izateko. Orduan, aber nolatatzen da. Bale? Orain, buelta emango diot iPodi, erakutziko izuet ordenadoreko pantaila. Eta zer egiten dudan bertan, hemen ikusi ahal izango duzue. Buelta emango diot. Bueno, hauxe da, nire ordenadorearen pantalla. Hemen jun naiz Screencast-O-Matic lekura, interneteko lekura, eta horrelako itxura erakusten du. Bertan, grabazioak hasteko start recording edo eman beharko genduke. Horrei, ematerakoan agertuko zaigu leio bat. Firefox erabiltzailea naizenez, hemen mezu bat esaten bialtzen dit, baina jazta, iriki du, ikus dezakezuenez, iriki du hemen rekuadro bat, rekuadro bat eta hor egingo du grabazioa. Baita ere, ikus dezakezue eskubian, hemen txe, bideokamara grabatzen ari dala. Zer, ni badaukat hemen ikus dezakezuen bideokamara hau, 10 urte ditun bideokamara txiki eta zistrin bat, baina horrek ematen du irudi hau. Orduan, ba, grabazio egiten nahi garen bitartean, grabazio hasi baino lehenago nahi dut esan, erakutsiko izuet ze aukerak ematen ditun Screencast-O-Matic honek. Orain goz bakarrik jungea Screencast-O-Matic webera eta hemen eman diogu start recording. Eta orduan, leio haundi hau agertu zaigu. Leio, osea, rekuadro hau, laukizu zen hau. Laukizu zen horren azpian daukagu hemen kudeatzeko, grabazioa kudeatzeko barra. Lehenengo ikono honei emango diogu grabazioa hasi nahi degunean. Beste ikono honek esaten du ondo aidala grabatzen audioa, ze hor berde mugitzen dan hori esaten digu. Ta hortik, alko genduke aldatu nundik nahi degunin audio grabazioa. Bale? Honek esaten digu ia mikrofonoren volumena ondo daun edo, eta urrengo botoiak honetxek esaten digu ze tamainoko grabazioa ingo degun. Orain dago jarrita 800x600, baina hori aldatu daiteke. Egin daiteke txikiagoa, jartzen balima ez 640x480 ikusten duzu txikitu indala, edo indezaket haundiagoa, ikusten duzu orain ia pantalla guztia hartzen dula, edo aldatu dezaket eta jar dezaket pantalla osoa, full screen. Eta orduan, grabatuko du ordenadoreko pantalla guztia. Bale? Oraindik ez gehasi grabaziokin, baina nik erabiltzen dut normalean 800x600. Zergatik, bueno, ba, dena daukate bere alde eta kontra, baina ba, gutxi gora bera gehiena sartzen dalako zati horretan. Ikusten duzue xaguarekin markatukoet ze zati dan, ez da? Mendik honea, honea, hoxe. Baina, bakoitzak ba, bere gustua jarrezake, noski. Eta ero, beste botoi bat, azken aurrekoa ja. Azken aurreko botoi honek esaten digu ia webkama grabatu nahi degun. Ikusten duzu hemen, nik jarrita dudala, baietz markatuta, trust 320 spice cam, hori da grabatzen aidan, kamara hori. Eta horren emaitza da, hauxe, bale? Kendu nahiko banu egin, bakarrik pantalla grabatzeko, ba hemen off seinalatuko nuke. Bueno, eta azkeneko aia da, izteko. Nahiko genduke kendu, horni eman, eta kenduko genduke grabazioa Screencast-O-Matic, itxingo genuke, itxingoet, ba, leioa itxin da, takitxo. Bueno, ba, hasingo gea grabazioarekin, bale? Berriro emango jot start recording, eta kargatuko du Java eta ez dakiz ere egiten duen hor loadin, ahi da esaten, etxo ningo deu pizka bat, eta ordun hasiko gea grabatzen. Ordun emango diot honei, botoi gorri honei, lehenengoari, eta pantailan ikusiko deu 3-2 bat, eta ordun hasiko da grabatzen bigarren kamara. Orain arte grabatu deten hau,
izango da kamera bat. Eta hauxe izango da kamera bi. Bere emaitza hemen, eta gero zuek bideoan ere ikusi alko dezue. Bale? Venga ba, a ber. Grabatzen hasiko ja. Taka. Eman diot, ikusten dugu iru, bi, bat. Eta orain ja beste kamera ere grabatzen nahi da. Hauxe, kamera seinalatzen detena behatzarekin. Bale? Bueno, orduan, ikus dezakezue orain bi kameretatik zer gertatzen aidan. Bale? Bueno, ba, orain grabatzen nahi da screencast-o-matiken pantaila zati hau, baina nint nahiko banu adibidez, ba, ikastarauko azalpenen bat eman, badaukat beste pantaila bat hemen ezkerrean, eta pantaila hontan irikiko dut orain gure ikastaroa, Fit Classroom Matematikan. Eta nahi bali mazdet zuei erakutzi hori pasakoet beste aldea. Hau ez da bideotutorialekoa, hau beste tresna bat da, baina bueno. Hemen jar dezaket nahi detena, nahi detesan. Eta orduan, ba, ikastaroaren azalpen bat eman dezaket. Bakizue orain arte, ba, hauxe ikusi dugu, hau izan da sarrerako gaia, lehenengo gaia izan da irauliko ikaskuntza zer den, eta hor grabazio batzuk inditugu, hemen daukazue adibide bat, orain bigarren kamera grabatzen nahi danaren modua edo emaitza emango duna, hau grabatu genuen, eta bigarrena, oraindik zuek ez daukezue ikusgai, grisa daulako hemen, baino bigarren honetan sartuko dugu ba, grabatzen nahi gean bideo hauek, bale? Ordu, bueno, ba, hemen edozein azalpena eman nezaken, eta ba, grabatzen nahi da pantaila. Adibidez, ze azalpen nahi dizue dan eman, ba, komenigarri dan programa bat. Olako grabazioak egiterakoan edo bideok ikusterakoan, nik dakidala bintzat asko erabiltzen da VLC. Honea pasakoet eta ikusiko dezue. VLC da, hementxe moitu ingo dut, deskargar VLC, izen hori Google-ei eskatzen mali mazue, agertuko zaizue. Programa honek irakurtzen ditu ia bideo formato eta audio formato guztiak. Orduan oso komodoa da, edozein bideo irikitzen mali madezue, programa honekin ia garantia dezue irikiko izuela. Ze bestela badaude batzuk, formatu batzuk Macintosen erabiltzen diena, beste batzuk Windowsen eta arazoak egon daitezke, baina honek nahiko ondo funtzionatzen du. Orduan, ze behar dugu grabazioak egiteko, bideotutorialak egiteko? Bueno, ba, gauza utzi behar dugu, programa guzti hauek doakoak dira, beraz, behar dugu Screencast-O-Matic programa, mentxe jarriko izuet izena ikus dezazuen. Screencast-O-Matic izangoa programa nagusia grabazioak egiteko, eta gero komentatzen izuen, ba, edozein formatatoko bideoak ikusteko, hau, Screencast-O-Matic kudeatzeko errepikatuko dugu, lehenengo Start Recording sakatu, eta ondoren, ba, ja grabazioa iteko, ba, hemen azpian azaldu dugun ikonoak. Orain nola grabatzen nahi den, ikusiko dezue, desberdina diela ikonoak. Orain esaten digu audioa ondo dijuala, zenbateko luzerako bideoa grabatzen nahi gean, ze doako bersio honetan gehienez 15 minutu grabatu daitezke, gu daramagun momentu enten, ba, 4 minutu baino gutxigo. Eta gero esaten digu, edo hasi berriro, edo bukatu. Restart da gelditu eta hasteko. Orduan, gelditu nahi bali maiz grabazioa, emango jot ikono honi, taka, eta orduan, gelditu inda grabazioa. Bakarrik ikusi dezakegu seinalatzen deten kamera honekin, ze bestea geldituta da. Bale, bestean paroi bat egongo da. Baina nahiko banu berriro grabatzen jarraitu, ba, izango litzateke, uste dut berriro kontinue recording, hemen txegorri honi berriro eman. Eta orduan,
jarraituko du laugarren minutuan geunden eta jarraituko du hortik aurrera. Berriro ari da grabatzen pantailakoa. Beraz, programa honekin, egin daiteke, lehengo gunean Jesus Mari Reiekin janguten batean komentatzen genuen, beak ez dakize zailtasuna zeukala, uste dut, zintzula gelditu grabazioa eta gero jarraitu. Screencast tomatekin, bai, erakutsi dizuedan moduan. Eta hortarako eman beharko genioke, ikonotxo urdin honi gelditzeko, gelditu ingo berriro, klak, gelditu inda, agertu da, agertu die beste ikono batzuk, ez lehenengoak ez bigarrena gelditzen danen, ba, berriro hasteko edo bukatzeko edo pantailaren tamaino aldatu daiteke geldiune hauetan. Eta jarraitzeko grabatzen berriro honi, continue recording. Beraz, iru bi bat eta ja jarraituko du grabatzen, bale? Bueno, eta nik uste dut, honekin, honekin lortzen dugun azaltzea nola egin daiteken grabazioa. Badakizue, aldatu ingoete bi kamerak orain, badakizue, ez dala noski metodo bakarra. Egongo die metodo pila bat eta segurena bakoitzak antolatzen du bere dara. Orduan, bigarren gai honetan, gure ikastaroren bigarren gai honetan, grabazioak egiten dituzuenak, kontain behar diguzue nolabait, zer erabiltzen dezuen, ze programa, ze nola lortu dezuen, ze abantaila ditun eta ze desabantaiak baldin baditu, eta grabaziorik egin ez dezuenak, inbarko dezuet, zuen lehenengo grabazioa. Nik gomendatzen dizuet Screencast-O-Matic, hau da netzako oso komodoa, eta dauzka nik bintzat behar ditu dudan tresna guzti. Bueno, haber asmatzen deten orain, bi bideo hauek ilotzen, eta azaltzen nola ikusi behar dituzuen paraleloan. Bale, nik uste dut importantena izango dela kamara bat oin seinalatzen detena behatzonerekin. Eta gero jarri beharko dezue kamara bi da beste hause. Bale, bueno, pues a ber nola ateatzen dan. Eskuminak, ale, agur. Gelditu ingoet grabazioa, ja. Eta esango jot, done, bukatuta daula. Finish recording and move the next. Ah, bale. Bueno, beste gauza bat hemen azaldu behar dizuet. Hemen, ez dut bukatuko orduan, eskerrak ez duten bukatu. Bukatzen dezunean grabazioa, ja pantalla ez dago grabatzen, bakarrik ari da grabatzen, seinalatzen dudan iPodak. Orduan, ze aukera ditugu? Ba, grabatu dezakegu emaitza edo Screencast-O-Matic beak ematen digun tresna batean, YouTube moduko gauza bat, edo YouTube-en, edo gure ordenadorera jetxi dezakegu grabazioa. Nik hause egingo dut, lehen egiten nun YouTube-era igo zuzenean, baina orain ez dakiz ze arazo dudan jabarekin edo, eta hori ez dut asmatzen. Nik gomendatzen dizuet hau probatzea lehenengo, YouTube-era igotzea zuzenean, hortarako noski kontu bat izan behar dezue YouTube-en. Lotuko izuet bideotutorial bat azaltzen nola lortzen dan YouTube-en kontu bat, baina Gmail baldin badaukazue, badaukazuela ja YouTube-eko kontu bat. Orduan, lehen eta nik gomendatzen izue zuek ere hau probatzea, baina nik egingo dut lehenengo nire ordenadorea jetxi honekin, eta gero igoko dut YouTube-era. Bueno, klik ingo dut hemen, klik. Eta orduan esaten dit ze formato, MP4 usten diot nik, beak por defecto ematen duna, baina badaude beste atzu, Windows Media, Flash eta Animated Image. Orduan MP4 usten diot, eta dena berdin esaten diot, eta sabe bideo. Orduan sabe bideo emango diot, eta esango dit ia nun nahi deten grabatu. Esango diot eskritorion, eta izena jarriko diot bideo tutorialak Flipped Classroom matematikan ikastarorako kamera bi. Izena, inizial hori jarriko diot, eskritorion guardar. Eta hori dut, hasten da gordetzen.
Ikusten zu hemen, esaten digula, Sabin tu bideo eta ze portzentaian. Eta izena, bideotutorialak Flipped Classroom Matematikan kamara bi, hoxe izango da bideo hau. Eta, grabatzen ari naizena iPodarekin izango da izen berdinekoa, baino kamara bat. Bale, orain bai, nik uste dut ja iPodeko grabazioa ere bukatu dezakedala. Bale, ale, eskerrik asko, eta jarraituko dugu kontaktuan.